Hemen errebindikazioa izan zen, Gladisen izena jartzea, parkeri. Kristina guretzat ez du esaten. Hasi izan hemengo baserriak eta erosten, eta pixkanaka hasi izan bere gure gitxoa eraikitzen. Berantza zen, garbi dago, baserritarrek buelta eman behar zeuten, ateratzeko hemendikan. Dukaren erentzia udala jaso zuen, baino ez zion kasu handirik egin. Orduan hau erabat utzita zegoen, sasiak hartuta, romaela esate baterako, sasiz beteta zegoen, horretzegon urik, etzegon ezer. Franco hiltzanean gutxi gora bera inguru hortan, hemengo batzuk hasi ziren modu voluntarioan hau garbitzen, txukuntzen, eta hola. Gero nik uste udalari lotxa puntu bat sartu zitzaiola, eta horraz izan pixka bat, honi buelta ematen. Egon, egian dago. Zaila da holako auzo batean argazki zarra biltzea. Irudia jasotzen ditugu. Saiatzen gara argazki bakoitzari ematea dokumentazio bat, bai kronologikoa, bai gaika, orrialdean jarrita 7.000. Baina gero biltegi batean hor ditugu igual beste hainbeste bai. Ez dut uste zer berezia gertatu danik hemen auzoan horma irudiekin. Batzuk dira modu kolektiboan eta egindakoak, baina gero beste asko fatxada garbitzeko, Txerik ere beteta daude fatxada asko, eta orduan jendea komunitateek erabaki dute askotan, artista bat enkargatzea eta hola egin dira desente.